Lurretxe berria iradi naiz, e, Gipuzko erra naiz, eta hortaz e, Gipuzkoako zerrendetan noa. E, Oain arte, helduen Euskaldun lan lan egindet, eta baita ere lan munduan Euskaren normalizazioan, eta herritarren partai eza sustatzeko teknikari modua. Eta zerrendetan aurkezten naiz, zaidalako, e, aukera daukagula gauzak beste modu baten egiten hasteko.